eskura dituen baliabide eta tresna guztiak erabiltzen ditu herrien ahotsa isilarazteko. Dela erakundeak hartutako erabakiak atzera botatzen dituen gobernu ordezkariak, edo dela gure legeak balio gabe uzten dituen auzitegi konstituzionala, edo dela indar armatuen bidez. Hauteskundetan, izan ere hauteskundetan, erregimeneko alderdia lortzen ez dutena, indarrez eta mehatxuz ezartzen saiatzen da. Estatuak jakin behar du, beraz, denbora kontua baino ez dela Euskal Herriak bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzea. Haizeari izan ere ezin zaizkio atakak ezarri, alferrikakoa da. Eta Espainia una grande y libre sine die inposatuz, argi izan behar du herritarren borondatea ukatzea, alferrikakoa izango dela.